eta orain erne, ideki, begiak eta belagiak jauterietarat joaten garerako zementxe uztaritzen giro paregabea Lapurdiko hiriburu hoian begira. Ez dugu egin aurkezpenik, baina hasi gira diska horren biskat emaiten gure kontzertuetan, abesti berri batzuk eskaintzen. Publikoak eskaintzen zuen, eskatzen zuelako berrikuntza batzuk zaitea. Gero tagiago idurtzen zaigu karrika moduntan egiten ditugula gure emanaldiak. Dantzariekin, hor emendik bi astera ebiliko gira bidarteko jauterian, burrunkarekin, eta hor dantzariak ere ateratuko ditugu, eta udantako ere plano batzuk baditugu dantzariekin ateratzeko. Zan bat, zahar jazua, aurten ere problemarik izan duzu hemen usta izan? Kriston problema, gauza peza iduridu, net mozko gadula! Zer nahi iten nahi da! Beste hasi da, baina luze iraunen dugunek, ez? Ba, normalian bai, goizeko edo biharko lehen ordu bat txugur bai. Eta zer gehiago gertatu da hemen? Hemen denak Aldebrez joan dira, lur kariuak, lur biziki txarren kontra aldatzen ditu, eta karrika guziak etxin nahi ditu. Hori egiten zenuen, bok dela, baina beste edo, jauteriak direla hemen, eh? Bai. Tantzu nozara? Ni! Romania! Romania. Bai. Ba, eta hemen, ze behar da egin eta usta hitzen gauzak arremiatzeko? Denak irauli! Nik ere behar balin bau, denak ere behar dute hemen, denak irau bendun!